baina aspalditik buru belarri sartuta musikaren munduan. Piano eta perkusio ikasketak egiten dihardute musikenen eta beraiek ohiko emanaldietatik urrunduta zerbait berezia egiteko gogoa zuten eta ideia hortik abiatuta sortu dute piano bat bersotan ekimena. Zer den? Bueno, pianoa, perkusioa, kantuzarrak, bertsoak, poesia, hori dena uztartuta sortzen diren emanaldiak, baina ez dira ohikoak. Ez, zergatik, ez dutelako errepertorio jakin bat. Beraiek, jendeak eskatzen dien horixe bera, jotzen dute, improvisatuta. Zerbait berezia egitea pentsatu zenuten eta hortik sartu zen piano bat bertxotan ideia. Nik uste, puntu jakinen azan gu demostratu beharrak endukela egitaz improvisatzen eginela, ez zela zerbait prestatutako, ez? Eta orduan, pixka pentsatzen da okurritu zegoen idea bat izan daike, ematen jogu hasiera bat pixka prestatuta kanta jakin batekin, baina gero jendek, papeltxo baten bi euskal kanta tradizionalen izena jarri, mutsatxo bat zen utzi, eta gu guten gara papel horiek eta papel hortan dauna jo behar izango dugu. Era horta, pixka bat demostratzen duen realmente, ez zehola prestatuta ez, publikoa zala kontzertuko orden hori egitena izana. Batiz bat behaiek eragokitzeu momentu oro zeho berdeun, eta zer nahi duten entzutia. Orduan, kontzertu batea jutia, zeuk nahi desuna entzutea baitare, privilegio bada ez. Musika ikusteko bestera bat eta entzuteko bestera bat. Bai. Eta azkenean herriko edonork ezautzen ditu kantu horiek eta berak ezautzen baditu betire asko amenu egitea kontzertu oso. Gu jotze baituta gare, baina askotan publikokin mitzaiten ez horren zuzenen ez, eta momentu hori altxatu, olerki bat, liburu bat hartu, iriki olerki liburu eta aber nun sartzen naizen guain, eta aber ze hitz potolo topatzen dituten, hortik aurretatzeko eta ere zan momentu bat ez zuen. Nahiko erreza mateo eta uste ondo irtengo nahizela mendi. Eta atzetik da hona, entzun behar dula olerkia ze esaten eidan, pianoan gainean horren inguruan improvisatzeko. Dana da kate bat, eta azkenien publikoak hori ikusi behar du ez. Benetan ezer ez dagoela prestatuta, eta beak mago bat ikustean nien bezala eta truko nun daun bilela, lortu behar daun morbo hori ematia pixkat, abraben nun dake truko. Azontan, dana alderantzizko da, gu jutakea publikoan gana, eta publikoa jartzeko guri programa. Pasibidea hori puskatzen da. Igual antzoki baten o kontzertu baten publikoa dijo agente pasibo bezala, abertzen ematen diaten, eta, bai da, gustau zai. Eta kasu honetan aldrebez dijo ez, bai dijo igual filosofia horrekin, abertzen zuten deten. Baina azken finen, bea konturatzen azten da, bea espektakulon parte dela, beak ez bado bere aldetik jartzen, geldituten da. Paperik ez bado, guk ezin dugu ezer improvisau. Beraiekin harremanetan jarri nahi izan ezkero, beraien helbide elektronikoa, hementxe azpian agertuko dena piano bat bertsotan abildua hotmail.com.